Hemen, osasunerako eskubidea daukagu. E aqui também. Lankidetza sanitarioko programa bat da. Ginea-Bisaun osasun sistema indartzeko sede sortu da. Hala, Simao Mendes Ospitale Nazionaleko osasun langileen gaitasuna areagotzea du helburu, herritarrei osasunerako eskubidea berma dakien. Neste segundo ano, contribuímos para a melhoria da qualidade assistencial. E elaboramos e pusemos em marcha programas formativos nas áreas da cirurgia, anestesia, laboratório e medicina. Tratamendu eraginkorrak eskuratzeko bidea hobetzen jarraitzea eta gaixotasun arrunten ondoriozko heriotza tasa murriztea. Queremos que mais profissionais de Osakidetza continuem a juntar-se ao programa. Han eta hemen, Partilhamos o direito à vida. Eusko Jaurlaritza.